Baidoia naiz, Euskal Herriko Bilgune Feministako kidea, eta bueno, ba, Arrakala proiektuan topatu proiektu komunikatiboarekin batera, ba, Euskal Herriko Bilgune Feministak parte hartu du proiektu hau garatzen edo. Bueno, ni Lore naiz, Medeaketik nator, Medeak da Madonostiko kolektibo feminista edo transfeminista bat. Eta bueno, guke parte hartu dugu Arrakala proiektuan, bai Txurruz eta biok elkarrizketatuak izan gelako, eta adibidez, bueno, Gaitarinek ere testu bat idatzi du, eta bueno, gero ba, Arrakala proiektuan Lazabaladan eta jarraitzeko intentzioetan, ez, ba, gure hor Arrakala horretan, gaude Arrakala horren partea. Topatu eta Bilgune Feministaren artean harreman, bueno, betidanik egon da harremana, eta bueno, ba, borroka askotan elkartu egiten ginen, ez? Eta ba, beti konpartitzen dituzu, bueno, ba, kezkak eta bueno, etorkizuneko proiektuak eta beti egon den, bueno, ba, gazte mugimenduan eta baita Bilgunan ere, mugimendu feministan orokorrean, ba, bizi eredu askatzaile horren inguruko borrokak, ba, beti egon dira latente, baina inoiz ez dira izan lehen planoan egon diren gaiak, ez? Beti bazeuden beste borroka batzuk lehentasun gehiago zeukatena, bazeuden beste gai batzuk beti ba aurregin bazitzaien beste gai batzuk beti egon dira aurretik. Ta orduan bueno, ba pentsatu genuen bueno, ba etero araua gai bezala hartuta, ba interesgarri izango zela bueno, zerbait tresna bat sortzea horren inguruan hitz egiten da usnartzen da pentsatzen hasteko. Eta pixkatola sortu zen. Batez ere, lehentasuna eman nahi zitzaiolako, edo bintzat hortaz hitz egiten hasi nahi genulako, bueno, beste puntu bat. Gu hasi ginenean gaia lantzen, hasi ginen biratzen, bueno, historian zehar nola landu den gaia, eta konturatu ginen, ba, Euskal Herrian etzegola inolako baliabiderik edo soporterik gai hori lantzeko, liburuak eta bazeuden, egin genezaken etero arauaren inguruko definizio akademiko bat edo teorikoago bat, baina guk nahi genuna zen etero araua gure bizitzetan nola zeharkatzen zen bisibilizatu, ez? Eta jendeak zerbait etero araua aztertzen zuenan edo hortaz pentsatzen hasten zenean identifikatu eta sentituko zuen zerbait eskaintzea. Eta orduan pentsatu genuen, ba, teoria handirik, bueno, teoria handietatik aparte edo horietatik at, jendearen bizipenetan oinarritzea. Eta hola sortu zen, 15 elkarrezketa egin genitun, horrekin, ba, bueno, proiektuaren zentruan edo dokumental bat jarri dugu, hizkuntza desberdinetan azpititulatuta dagona, ba, ere bai, bueno, ba, Euskal Herritik kanpora ere zabaltzeko asmo horrekin. Eta dokumentala lantzeko, edo gai hori basakontzen juteko edo, dokumentalarekin batera sortu dugu, bueno, ba, 14 artista edo sortzaile desberdinen artelanak eta idazlanak edo, bueno, idazlanak dira. Eta, bueno, ba, gaia beste modu batetara jorratzeko aukera ematen zuen, ez? Orduan guzti hori bildu dugu, bueno, dokumentalaren liburuzkatxo horretan, eta horretaz gain, interesgarri iruditzen zitzaigun, dokumentalean elkarrezketa guztiak ezin genituen sartu. Dokumentalean agertzen da laburpen bat edo. Orduan, arrakala.neten badago aukera elkarrezketa guztiak bere osotasunean ikusteko, eta horretaz gain, ba, bueno, gai, segun eta ze gai landu nahi den, edo, bai, bueno, ba, gai asko biltzen dituen ez etero arauak bere baitan, ba, gaia aukeratzen dezun moduan edo, aukeratu ditzakez zure bai, ba, bueno, hori lantzeko dinamika desberdinak. Orduan, eskaintzen ditu alde batetik galdetegia, eta beste batetik dinamika desberdin batzuk, tailer bat egiteko. Nik esango nuke nik, eta ba, igual pixkat Medeaken izenean hitz egin da ere ez, ba, zakit, gure praktika feminista oso lotua dagola, bai, bueno, alde batetik kolektibotasunarekin eta aldi berean individualtasun hori galdu gabe, gorputzarekin oso lotua, baina gorputzarekin oso lotua eta gorputza ez ulertua zerbait itxia eta
ez dakite, besteekin edo kanpokoarekin lotua ez balego bezala, ez? Eta geldoa izango baliz bezala. Orduan zentzu horretan, bai kolektiboa eta bai gure banakotasun hori mantenduz. Eta ikustet eremu eta alderdi oso desberdinetatik egiten degula eta egin daitekela, eta baita ere oso lotuta gure momentuko prozesu eta desira eta bizipen eta zakit, bizitzako momentu edo bai momentu sozial kontekstualekin lotuta. Orduan askotan esan dugu bai bueno, gorputzan erabiliz kalea hartzea eta bai drakin taierrekin edo performantza erabiliz ekintzak egitea, bai gure egunerokotasuneko bizitzan eta pertsonaltzat ditugun alderdi horietan, ez? Bai harremanak, bai gure bai maitasunak, bestelako bizitzako alderdiak eraldatuz eta bai bueno, kulturan, bai alderdi teorikoagoetan, baita ere zait agian gorputzaz hitz egiten dugunean bai badirudila, ez? Gelditzen dela bakarrik hori harremanekin edo banakoarekin zerikusia dunarekin eta bai ez dakit boteregune handiagoak dian beste lekuetan bai interbenitzen eta bar. Arrakalan barruan azkenean bueno, proiektuan parte ere Bilgune Feministak urteetan hasi zen lantzen praktika artistiko feminista. Orduan gure jardueraren baitan identifikatzen dugu espazio artistikoa ere borroka ere mu bezala. Orduan hori interesgarri ikusten genuen bai, bueno, ba, ekintza artistiko hori ere bai, horri ere bai dimentsio politikoa eman eta feminismotik bertan eragiten hasteko. Eta orduan ere bai, ba bueno, keinu bat izan da, ba sortzaileen lanak ere bertan sartzea, ba lantzeko, osea, diskurso politikoak lantzeko material bezala ere, ez? Bai, nik esango nuke kultura eta artea praktika feministetan esentzialak diala eta historikoki edo genealogikoki erdigunean egon diala ere bai, ez? Eta baita ere bai kultura eta artearen definizioaren eraldaketa eta horregatik bai mugimendu feministarentzat artea eta kultura erabiltzea baliabide bezala hori bere bizikoa dira, baina baita ere kultura edo arte espazio hegemoniko horietan feminismoa bertebralki txartzea, ez? Eta ulertzea nola horrek berak eraldatzu dezaken gizartea eta bueno, ezakit ere mudez berenitati baina esaten dugunean, ez? Bai, botere harreman hauek ere egiten dituzten identitate eta errealitateak representazio eta artearekin zer ikusi duten teknologien bitartez eratzen badia, ba noski hoiek ere erabil ditzakegula eraldatzeko. Arrakala azkenean pasaren urteko ekainean aurkeztu zen eta bueno, ba herri eta txoko desberdinetan egin dira aurkezpenak eta tailerrak eta bueno, agerraldi desberdinak egin ditu Arrakalak eta bueno, bat Arrakaleran horrelako gai sozialak lantzeko aukera hau ere, bueno, oso interesgarria iruditzen zaigu, beste plaza bat gehiago da eta igual aukera egon daiteke, ba normalean gerturatzen ez den jende, beste jende mota bat ere gerturatzeko. Eta oso aberasgarria. Guk nik uste bazterretako politikan aldarria egiten dugula eta bazter horien aldarrikatze edo bisibilizatzearena, baina nik uste oso garrantzitsua da azpimarratzea, ez dela bazter horiek bere leku horretan mantentzearena, baizik eta erdigune hori asaltatzearena, ez? Eta modu horretan erdigune hori errealitate bakar bezala izendatzen denean eraldatzea. Beraz, nik uste dut askotan beste eremu hoietan ohitura gehiago daudenak eta igual getoarekin gehiago lotzen dian hoietan egotea baino guk badakagula ere interes hori, ez? Iristeko beste leku batzutara eta erdigune horretan sartzeko ere, bai, ez? Moduren batean.